Naparra kasu irekia, izeneko liburua aurkeztu du Jon Alonso idazleak. Jose Miguel Etxeberria Álvarez Naparra, komando autonomo antikapitalistetako militantea eta iparraldean errefusiatua, 1980ko ekainaren 11an desagertu zen. Norbaitek baitua. Ordutik ez da haren gorpurik agertu, ez desagerketaren egileez edo zehetasunez berri zehatzik jakin. Lehenbiziko zatiak kontatzen du, Jose Miguel Etxeberria nortzen, 78-80 urte bitarte hortan segiro zegoen, bera zer nolako militantea zen, eta gero nola gertatu zen, bere ibilbide militantean nolako izan zen, jakiten alden neurrian, behintzat. Eta gero, desagerketa nola gertatu zen, eta desagerketa eta geroko lehenbiziko ikerketak Frantziako poliziak, jendarmeriak egin zituenak, nolakoak izan ziren, eta bar. Ez da erreza horre, nik uste talde batetik hor dagoen ikerketa hori, segurutik orain arte kasuari buruz egin den handienetakoa dela edo osatuenetakoa dela, baina aldi berean nik badakit mugaz beteriko ikerketa dela eta hutsunez beteriko ikerketa dela, eta bestea beste, oso lekukutasun onak bilatu ditu dalako, eta egon dalako eskuzabaltasunez niri beren lekukotasuna eman izan didan hainbeste jende, edo hainbeste orduko giroa ezagutzen zuten militanteak eta bar, baina izan direlako beste batzuk, beste jende bat egon da baita ere, haiei lekukotasuna eskatu eta eman nahi izan ez dutenak, gogorik etxeukatelako, gogoratzen ez zirelako, edo denalako arrazoirengatik, ez? Orduan, horrekin esan nahi duana da, nik ez dudala pentsatzen hor dagoen ikerketa behin betikoa dela eta mugitu ezina dela edo abar. Izango da, segurutik, egongo da jendea oraindik bizirik dagoena eta kasuari buruz esateko gauzak eukiko dituena, baina bere arrazoiengatik eman nahi izan ez duena. Gero, bigarren parteak, Naparra kasua esaten dugu askotan, baina nik liburuan esaten dut, Naparra kasua bi kasu direla. Alde batetik, 1980 urteko ekainaren 11an desagerrarazi zuten militantearen kasua, eta gero dator, ordutik eta gaur dan egunera arte, bere ondarkinak edo bere gorputz ondakinan bila ibilidan familiaren kasua. 40 urtetan gauza asko gertatzen da, horrek ekarri du esate batera ibilbide judizial luze bat, oraindik amaitu ez den ibilbide judizial luze bat, horrek ekarri du nazioarteko instituzioetan, nazio batuen erakundean, hain zuzen, kasuaz arduratzea ere, nazio batuen erakundeak kasuaren ardura ere hartzea, eta orduan da ara joan behar izatea, eta egon behar izatea eta bar. Eta, hitz batez, egin behar asko eta mota askotakoa ekarri dut. Hori da pixka bat, bigarren partean biltzen dena. Nik ezagutu nuen, personalki ezagutu nuen, eta herrikide nuen persona baten desagerpena, beti gauza latza iruditu zaidala, orduan, pentsatzea behar bada garaia dela, garai hori eta gertaera horiek ezagutu zituzten guztiak hil baino lehen, nolabait esan, 40 urte pasatu dira, 40 urte horietan pasatu denaren nolabaiteko laburpen bat egitean, eta nolabaiteko mugarri bat jartzeko, hemendik aurrera, beste batzuk behar bada segituko dute ikerketa horrekin, baina, bintzat edukiko dute ja, urte batzu barru ere, ekarpen hori, ez? Hain zuzen ere oso importantea dalako, edo niri ere oso importantea iruditzen zaidalako, jende gazteak eskura eukitzea edo jakinalizatea informatu nahi zen eskero, ze gertatu den herri hontan, baina ez bakarrik errelato ofizialetik esaten diren gauzekin, baizik eta baita ere beste ikuspuntu batzuetatik, beste iturri batzuk edo beste persona batzuk uste dugunarekin eta pentsatzen dugunarekin.